Bueno, eguerdion eta ongitorriak denoi. Aldun nagusia, jaun Andreok, neska mutilok, lehenik eta behin, eskarrik asko Foru Aldundiari berriro urte hontan ere hemen gu jasotzegatik, eta batez ere aldun nagusiari. Zergatik aldun nagusiak urtez urte benetan bere bultzada, bere konpromisoa azaltzen du programa honekin. Eskarrik asko behaz. Eta baita ere gure eskarrik honenak orientatzaile, arduradun, eta baita ere zuei, neska mutiloi, ikasleoi, benetan parte hartu zuelako olako ekitalditan, benetan oso interesgarria da. Bueno, jakimina buruz hitz egiten, baina hemen ikusten duzue jakiunde jartzen dula. Bueno, jakiunde da zerbait, zala hontentxe bertan, areto bertan, oin dela 10 urte, urriak, 2007 urriak, Markel Zala aldun nagusia, sortu zen jakiunde. Jakiunde da Euskal Herriko Zientzia, Arte eta Letren Akademia. Eta oin dela 2 aste, ospatu genduen, urtean 2 pleno egiten dira, eta oin dela 2 aste ospatu genuen, hor ikusten duzuen logo berria, leheno sortu izen zen, Eusko Ikaskuntza erakundeak bultzatutako ekimen bat, baina aldatu da bere irudi hori ere, hartu da jakiunde bere personalidade orokorra, eta hori da txilida, eman digun, doan gaina, eman digun logo hori, eta gaurko unean, 80 bat jakidun parte hartzen dutena. Normalian jakindudanak dira zientzilariak, ikerlariak, oso persona garrantzitsuak artetan, letretan, eta baita ere Euskal Herriko Unibertsitateko errektoreak. Eta oso hitz gutxitan esangoen du zein den jakiunden helburu orokorra, da erabat jakintza gizartea sustatzea Euskal Herrian. Eta hori egiteko, hainbat ekimen martxan jartzen ditu, alde batetik, aldetik definituaz, identifikatu ze gai diren garrantzitsuak, hori definitu eta garatu, eta baita ere ebaluatu. Horien artean, ekimen horien artean da bat jakimina. Jakimina da erabat gazteari bultzatutako, orientatutako aktibidade bat. Eta dakizun bezala, hori da Euskal Herriko ikastetxeko gutxi gora bela, DBH-ko 4. mailako gazteontzat, eta ziklo sorta bidez, intentatzen dana, aragintzen dana da, benetan bere gaietan, goi mailako jakintzua diranak arlo egiten, behaien esperientzia, behaien jakintza, zueri nola ala, pixka bat transmititzen. Eta zertarako hori, nik usten dut oso garbi esplikatu kuriosidadea, interesa, beste modu bat esan da, hortxe hitzorek, esaten duen bezala, ikerketa, zientzia, teknologia, akaberan, gure artean, bizidan gauze guztioi bultuz, jakin mina sortzea zuen artean. Hori da garrantzitsuena. Esan behar da, jakimina, martxan jarri zuela jakiundek, 2011 urtean, orduan behaz, hau da 7. zikloa. Eta esan behar da, 1500 zuen bezalako ikasle pasatu dira hortiken, eta aurten ere, dato batzuk baduzkagu, irabateteko, Euskal Herrian pasatu dira 200, eta izan ditzen segur, baina 200 piku pertsona, horietatik 300 gutxi bera 50 gipuzkokoak, behaz, bendak kopurua handia da. Eta egon dira 10 ziklo, alde batetik 3 ziklo Bilbon, Bizkaian, 4 ziklo Gipuzkoan, 3 hemen Donostian eta 1 Arrasaten, beste bat Alaban, eta hortiken joan behar da, Naparrura ere, eta Naparruan urten ere onda 2 ziklo izen dira, bat Iruñan bertan eta bestia Tudelan. Orduan, pixkanaka da, zerbait aurra dijoan gauza bat. Eta benetan, esan behar dana da, hemen, Gipuzkoara etorrita, hartu dezula aparte, 20 ikastetxek aurten, eta bagarroik goraipatzeko, esango nukez, jakinen dezagun zein ziraten. Alde batetik, Almen, Eskola Esatik, Txindoki Institutua Beasaindik, Uzi ikastola Urretxu Zumarragatik, Arantzadi ikastola Bergaratik, Antigua, Luberri, Axular, San Patricio, Santa Teresa, Santo Tomas Liceo eta Suma aldapeta baita ere Donostitik,
Pasaia Lezo lizeoa, Orerete ikastola Errenteritik, Haurtzaro ikastola Oiartzunet, Hernaniko institutua, Lasalle Berrospe Leiztaran Andoaindik, Lasalle San Jose Beasaindik, Lizardi Zarautz, Maria eta Jose Zumaia eta Providentzia Andramari Eibartik. Bueno, orduan benetan, gauza handia. Eta gauza interesantia da, zatik izan dugu, definitu, landu eta ebaluatu. Eta benetan oso interesgarria da, baita ere, ebaluaketa, jakimina ziklo horien ebaluaketa, eta zuek, zuen kabuz egiten duzuen ebaluaketa zikloen akaberan, benetan emaitza oso onak dira. Benetan oso gustora zaudetela bai gaiagatik, eta baita ere, zauek ze ikasi duzuen gai horien bidez. Eta ez bagarri zuen iritzia, baita zuek ze iritzi ematen zuen ikastetxetan ere. Hori ere oso positiboa da. Eta baita zuen guraso batzuk ere, ematen du, zuek transmititzen duzuna zuen etxeetan, ematen dugu interesgarria izan da zuen txat. Benetan guretzat hori oso aberasgarria da, baita ere. Eta hola jarraitzeko, nik izango nuke jarraitu dezagun, animatu benetan ikastetxeko gauze guztiei, ikastetxeko arduradunak zeuek ere bai, zuen lagunai animatu. Animatu, benetan, ikasmina, jakinmin hori benetan garatu, bultzatu eta indartzeko. Ez da ahaztu behar da, Euskal Herria dala Euskaldunak egiten duguna. Euskaldunak egin zuten da gera oin gaurko unian geranak. Gu hemen gabiltzetanok, benetan Euskal eta horren adibide bat emango du aldun nagusiak, danok gabiltze bultzatzen, baina ez ahaztu, zuek ere, benetan hemendik denbora gutxira, hori gaztia zerate, baina hemendik oso denbora gutxira benetan konturatu izate zuek ere engranai hortan sartutengo zetela, eta benetan zuen eskutan nengoela datorren urtetako Euskal Herria ere. Eta Euskal Herria oso toki polita da, oso atsegina danontzat, baina hori martxan eta danon artean aurrera eta bertan zerbait da. Orduan benetan, mila esker zuen arreta interesagatik, eta benetan jarraitu bultzaka hori ematen Euskal Herriari. Venga. Ikusi duzuen bideo honetan, kanpoko jendeari azaltzen zaio hemen bizi diren kanpotarrek Gipuzkoa nola ikuste duten. Ikuste duzuen bezala kanpoan jaio eta hona etorri ziren persona batzuk hemen bizi direnak egiten dute euren irakurketa Gipuzkoari buruz. Beraz, bastante objektiboa dira, ez? Ez da autobomboa, baizik pixka bat ematen dutena da berri nola ikusten gaituzten. Eta islatzen duten irudia da lurralde bat lasaia, lurralde bat aurreratua, teknologikoki, ekonomikoki, lurralde bat jende naturalarekin eta bastante orekatua sozialki baita ere, ez? Beraz, bizitzateko leku hon badala. Eta gaina bideo guztian islatzen da pakea, lasaitasuna, ez dakit ez, nabaritu duzen pixkat ez, relajazio bat, ez? Eta hori gaurko egunean oso ondo datorren kontu badaz, gaur bertan iragarriko du eta erakundeak bere ibilbidea amaitu egiten dela eta disolbitu egiten dela, ez? Ez dakizuetako askok, adin horrekin dakizuen zehazki zer eta. Igual, ni esan zidaten eta flipatu egin batek esan zidaten 15 urtekin, etzekien zertan eta. Eta esaten, nola aldatzen ari da gizarte hau eta mundu hau, ez? Orain dela 7-8 bat urte iragarri zuen bere ekintza armatuarekin amaitzen zuela, eta gaur ja disolbitu egiten da erabat. Beraz, hori epaten nuen, justu gizarte honetan, irudi hori ematen dugun gizarte horretan, bizi garelako eta ez dalako kasualidadea eduki dugun histeria guztia horrekin gaur egun giro hori edukitzea Gipuzkoa honetan eta kanpoko jendeak gu horrela ikustea. Ze orain dela 20-25 urte, nik zuen edadean eukenean, ez? Nik guaino dezkat 52 urte, pentsa, ez? 1980ko garai hartan transizioan geunden, Franco gandik demokrazia egoera batera, oso problematikoa demokrazia, baina transizioa egiten ari ginen, eta nik garai hartan zuen adineko mutiko banitzan. Eta orduntza egin nintzen, eraikitzen pixkat nire pentsamendua, nire ideologia, ez? Zuek baina egiten ari zaten guztia. Aipatu nahi nuenetarena, ikusten ari garena da izugarrizko transformazio batean bizi direla. Aldatzen ari direla gauzak oso bizkor. Eta orain dela, 40 urteko mutiko batek zeukan ikuspegia, edo zuek gaur egun daukoztuenak ez daukala neurri handi batean zer ikusi handirik. Gauza batean gaude ados edo daukagu oinarrian gauza bat gendetzako oso importantea, eta da nortasuna.
Batek esaten zuen, hemengo jendeak bere nortasuna, bere kultura, bere hizkuntza maite ditu. Eta orain dela 40 urte horrela zen, eta gaur egunera horrela da. Eta hemendik 40 urtera ez baldin bada hori gertatzen, esan nahiko du herri bezala hil egingo gehala. Adibidez, Irlandan gertatu zen fenomeno bat, estatu propioa zeukaten, jendeak erabaki zuen gaelikoa, Irlandako hizkuntza propioa hitz egitea, eta gaur egun inglesa da nagusi, inork ez du hitz egiten gaelikoa, eta herri bezala, nik nire ikuspegia emango dizuet, hilda daude. Ez baldin daukate kapazitateari bere hizkuntza propioa garatzeko. Hain zuzen ere, gure nortasuna eta gure izaera markatzen duena gure hizkuntza dalako. Horrekin hasi nahi nuen, toke hori eman, adierazteko gaurko nire hitzaldi honetan, etorkizun eraikiz proiektua, guk martxan jarri dugun proiektua. Etorkizun eraikiz guk martxan jartzen dugu, Gipuzkoako Foru Aldundiak, ikusten ditugulako bi gauza. Lehenengoa da, jendea oso kezkatua dagoela, goen dela 3 urte egin duen inkesta bat, oso kezkatuta zegoela bere etorkizunarekin, eta bere etorkizuna esan nahi du, bere etorkizun ekonomikoa eta bere ingurukoena, bere seme-alaban etorkizun ekonomikoarekin. Orain dela 3 urte, oraindik ere krisi latzean genden, eta jendeak zeuken susmoa zan, ea nik etorkizunean soldata bat eukiko dudan, edo nire seme-alabak eukiko duten. Bizitzeko gauza izango garen hemen. Hala, kanpora izten marko dugun. Krisi garraiako hori ekarri zuen, jendearen itzugarrizko noraeza kezka. Beraz, kezka zegoen. Eta bigarrengoa zan, administrazio publikoekin zegoen mesfidantza, eta klase politikoarekin, arduradun politikoekin zegoen mesfidantza. Orduan, bi elementu horiek hartuta, esan genuen, goazen aldatzea hori. Eta aldatzeko jarri genuen martxan etorkizun eraikiz. Etorkizun eraikizek dauka inspirazioa, eta da, administrazio publikoak gizarteak dituen erronka nagusiei aurre egiteko, eta gaur aipatuko ditugu batzuk, ezin du bere indarrekin bakarrik egin. Erakunde batek, izan liteke udala, gure sistema instituzionalean ze erakunde daude. Udala dago, udaletxea, gero dago Foru Aldundia, gero dago Jaurlaritza, eta gero daude hortik gorako erakundea. Baina gure herrian 3 maila instituzional daude. Bakoitzak bereari bakarrik gelduta, hau ez dago aldatzerik, dauzkagun erronka nagusi ezin zaie erantzun. Nola egingo dugu hemendik aurrera politika? Egingo dugu gizartearekin batera. Eta beraz, erakunde publikoak agindu beharrean gizarteari hau egin behar da, egingo dena da jarri martxan prozesu bat gizartearekin elkarrizketa bat egiteko, eta ondoren zehazki zer egin behar dan erabakitzeko. Eta etorkizun eraikitze egingo ditu bi gauza. Lehenengoa da elkarrizketa martxan jarri gizartearekin, eta gero jarri esperientzi pilotoak. Eta gure mekanismoa ez da izango izugarrizko anbizioko gauzak egitea, baizik gauza konkretuak, zehatzak, esperientzi konkretuak martxan jartzea. Eta gaur nik nahi nuke zuek eukitzea bistazo orokor bat, zeintzu diren esperientzi piloto horiek edo gutxinez garrantzitsuenak. Egongo dira 100 esperientzi piloto, baina gauza batzutan erantzungo zaie zuentzako ere oso importantea diren gauza batzuei. Askotan administrazio publikoak zalantza handia dauzka, zailtasun handia dauzka, jendea jakiteko zer egiten dugun. Osea, nik zuek seguru nagustetako askok ez dakizuela zer dan Foru Aldundi bat, ez dakizuela zer dan parlamentu bat, Batzar Nagusia Gipuzkoan, ez dakizuela zeintzu diren gure eskuduntzak zer egiten dugun eta zertarako balio dugun. Orduan, ni baina hasiko idana esplikatzen, zatik ez dauka denborarik, ez? Da egun baten interesa balin bako zuen, ikasi, ez? Baina nola nahi ere, eskuartean dauzkago gauza oso importanteak. Eta zuek ez dituzu identifikatzen erakunde publiko baten egin beharrekin, baina horrela da. Ze kontu dauzkago eskuartean? Lehenengo gauza esaten duguna da, gizarte aurreratu balin magara, eta gizarte justua balin magara, justua izan nahi duena, baina indize batzua daude, adibidez gizarte baten desberdintasuna, alegia pertsona aberatxenen eta pobren arteko diferentzia, hori neurtu egiten da, herrialde guztietan, eta gu gelditzen dela munduan desberdintasun gutxien duen lurralden artean. Alegia, Europako iparraldeko herrialdeekin antzeko parezido, ez? Beste batzutan, adibidez esango dizuke estatu batuetan eta aberatsak askozera aberatsago dira eta txiroak askozera txiroago dira. Ez? Europan eta Europako herrialde aurreratuenetan diferentzia hori murriztu egin da. Eta mundu mailan diferentzi murritzena hemen daukagu. Hori behintzat babesteko behar bada eta kontua da. Zergatik lortzen dugu hori Gipuzkoan?
Geralako ekonomia aurreratu bat eta industrial bat. Eta industria badaukagulako, industriak sortzen ditu lanpostu batzuk ongi ordainduak eta finkoak. Eta adibidez, bali mazaude, Espainiako zenbait herrialdetan bezala, zerbitzu gizarte batean, bali mazara kamareroa edo errespetu guztiarekin, baina zerbitzuetako lanpostu bali maukozu, hori da, askoz ere gutxigo remuneratua, askoz ere gutxigo jasoko duzu dirua, eta askoz ere denboraz inestabolegoa izango da. Igual 3 hilabete lanengo duzu, eta gero beste 5 hilabete lanik gabe egongo zera. Industriak lortzen duena da hori, egonkortasuna. Zergatik daukagu industria aurreratu bat? Dauzkagulako unibertsitate onak, dauzkagulako zentro teknologiko onak, ezagutza ona, daukagulako esperientzia industrial oso aurreratua eta tradizio handikoa, baina batez ere hemen daukagulako jakintza. Daukagulako zientzia eta daukagulako teknologia. Eta horregatik ez Josuk esaten zuen, ez zuek guztiok parte hartuko duzuela mekanika guzti horretan, zuek parte hartuko duzue ikasketa batzuen eskutik espezializatuko zarete, ikasketa ezagutza bat edukiko duzue, eta hori aplikatuko duzue gizartean. Izan liteke erakunde bat, izan liteke industria bat, fabrika bat, beste dezetako elkarte bat. Baina nola nahi ere, gizarte aurreratu batean, kualifikazio handiko persona behar ditugu, eta zuek izango zarete, etorkizuneko persona kualifikatuak, orain daukagun gizarte horri eutxiko diogunak. Etorkizunare izek esaten duena da, gaur egun balima gara gizarte aurreratu eta lehiakorra, eta gure enpresak ari balima dira mundu guztian euren produktua saltzen, eta oso ondo, adibidez, Amsterdamgo metroan uste dut kafek 30 tren berri saldu ditu orain dela atzo uste izan zela. Adibidez, dauzkagu enpresa batzuk Europako gizarte aurreratuenetan euren produktua saltzen ari direnak. Eta hori ez du edonork egiten. Ze badaude beste enpresa batzuk alemanak edo kanadienseak gauza bera egiten ari direnak. Eta kafek baino 5-10 aldiz langile gehiago eta diru gehiago daukatenak. Eta alare kontratu irabazten du kafek. Hori ez da kasualidadea. Orduan, guk orain momentu honetan daukagun enpresa estruktura lehiakor hori, nola lortuko dugu izatera hemendik 10, 20, 30 urtera lehiakor. Ze ez bali madira lehiakorrak, zuen lanpostuak aldu ingo dituzue etorkizunean. Hola da, osea, une honetan kafari da dozenaka ehundik gora ingenieri kontratatzen, besteak beste, eta lanpostu horiek galduko lirake, kafek hemendik aurrera kontratu gehiago lortuko ez balitu. Hau ez da orain lortzen duzu eta bizi guztiako daukazu. Transformazioa izugarria da eta aldaketa horretan jarraitu barra daukazu lehiakor izaten. Orduan, ikuspegi ekonomikotik esaten dugu, nola egiten dugu, nola lortzen dugu lehiakor izaten jarraitzea. Eta proiektuak martxan jarri ditugu etorkizunera ikizen eskutik. Bat adibidez da, zibersegurtasunaren inguruko zentro aurreratu bat egingo dugu. Orain dela hilabete batzuk, egon zen ziber eraso bat mundu mailan, virus bat edo izan zuena WannaCry. Ez dakit ezaguna egiten zaizuen. Horiek virus horrekin edo eraso horrekin lortu zuten adibidez erresuma batuko Inglaterrako zenbait ospital kolapsatzea. Zergatik, gaur egungo erakunde guztiak, ekonomia industrialen enpresak, erakunde publikoak, administrazioak dana gaudelako sarean. Eta dana daukagulako konektatua. Orduan, zuk balima daukazu virus bat edo edozein mekanismo hori erasotzeko, lortu dezakete, argi hauek itzaltzea eta ni ahotsik gabe gelditzea. Lortu dezakete, behar dago estrategia bat, zibersegurtasun hori bermatzeko. Eta zergatik da horren importanteak Gipuzkoan, gu daukagulako, lehena esaten nuen, enpresa sare bat oso potentea, enpresa horren ekoizpena geroz eta konektatua dago, Industria 4.0 izeneko prozesu bat dago martxan, eta adibidez gaur egun egiten dituzun pieza guztiak dauzkate sensoreak. Sensore horren bidez, dakizu ze bizitza edukiko duen, noiz daukan matxura bat izateko arriskua, eta zu joten zerena, Gipuzkoako juten izan bezala, Gipuzkoako enpresa askotara, gaur egun ja dagoeneko horrelako operazioa dauzkate, horrelako mekanika daukate, baina arrisku zibernetikoa, konexio hori bertan bera erortzeko arriskua gerozta handiagoa daukagu. Beraz, martxan jarriko dugu zentru bat, zentru horretan parte hartuko dute zibersegurtasunaren inguruko enpresa importanteenak, Euskal Herri mailan Gipuzkoan daudenak, eta horiekin elkarlaningo dugu Zentro Teknologiko Unibertsitateekin batera eta enpresekin batera. Eta orduan, etorkizunarekizek esaten nuen bezala egiten du kolaborazioa martxan jarri. Eragileen nagusien artean
elkarlan bat jartzen du zentru horretan. Beraz, zentru horren importantzia handiena ez da adreilua eta ez da eraikina, baizik bertan dauden proiektu konkretuak eragile guztien kooperazioarekin. Beste proiektu bat martxan jarriko, da bizkorren joa, da Adinberri izeneko proiektu bat, zentru bat martxan jarriko duguna Pasaian. Eta horrek erantzuten dio guk gizarte bezala daukagun seguronez arrisku handienari, eta da zahartze prozesuari. Hemen zuetanak gaztea zarete, baina gure gizarte ari da zahartzen. Zergatik, aurrak gerozta gutxigo daudelako, eta persona nagusiak, zaharrak gerozta gehiago. Eta horrek ekartzen duena da, gure sistema kolapsatzeko arrisku handi bat. Zergatik, persona nagusiek, 2026an edukiko ditugu 7.000 persona gehiago Laregui urtetik gorakoak, Gipuzkoan. Horrek esan nahi duena da, persona horiek gerozta dependentzia handiagoa daukate, gerozta behar fisiko edo atentzio behar handiagoak, eta hori gizarteak hartzen du gure gain, eta beste baita ere foru aldundiak. Horri, prozesu guzti horri aurre egiteko, martxan jarriko dugu Pasaian, Adinberri izeneko zentru bat, eta hor egin nahi duguna da, berrikuntza bultzatu persona horiek, persona adinekoak eta dependienteak, menpekotasuna dutenak, zaintzeko, gerozta hobeto zaintzeko, eta baita ere horri lotua dagoen produktu eta ekonomia eta zerbitzu aurreratu guzti horiek garatzeko. Beraz, izango da, zaintza eta ikerketa berrikuntza eta garapena baita ere. Eta horrek ekartzen dio potentzia Adinberri proiektuari. Beste kontu bat importantea, dakizuen bezala aldaketa klimatikoa, fenomeno ia geldiezin bada, aldaketa klimatiko horrek sortzen ditu behar batzuk, besteak beste esaten dena da, aldaketa klimatiko horren eragile importantenetako bat direla autoak eta ibilgailuak, gasoleo edo gasolinarekin dabiltzenak, eta ikusten da, hemendik X urtetara, 10, 20, 30 urtera, gu daukagun autoparke guztia, pixkanaka jungo dela auto elektrikora. Une honetan, daukagu adunan, autobus fabrika bat irizarrena, oraintxe iriki dutena, autobus elektrikoak egiten. Eta Europako hiriburu gehienetan, saiatuko da saltzen autobus elektrikoak. Eta une honetan ja dagoeneko lehenengo kontratuak eduki ditugu. Autobusetik pasatuko gara auto partikularretara. Eta transizio guzti horretan aldatuko da baita ere gure industria osoa. Eta justu horretan Gipuzkoan oso ona gera. Oso ona gera. Dauzkagu zentru teknologiko oso onak, besteak beste Zidetek, Ikerlan, ezagutza handia daukatenak, unibertsitateak, eta dauzkagu enpresa oso onak. Besteak beste daukagu CAF, daukagu Irizar, daukagu Gorona, enpresa aurreratuak, mugikortasun elektrikoan ezagutza handia daukatenak. Eta hor, egingo dugu baita ere zentru bat, ezagutza hori garatzeko, zentru teknologikoekin, unibertsitateekin eta enpresekin. Eta guk nahi duguna da, hemendik 20 urtera, Gipuzkoako industriak baita ere kompetitiboak, lehiakorrak izatea arlo horretan. Eta uste dugu hemen baldintza dauzkagula horretarako. Beste kontu bat, ez daukena iaz zerikusirik. Zentru bat jarriko dugu martxan Tabakalera eraikinean, hemen Donostian ezagutzen duzue askok, eta hor egin nahi duguna da, laborategi bat ikusentzunezkoak, ikusentzunezko edukiak sortzeko euskeraz. Bideo izena duena. Bideo. Zenbakia eta jartzen dugu bideo. Zentru horrek aurre egin nahi dio, une honetan daukagun problema oso garrantzitsu bat, eta niretzako ni ofenditu egiten naiz entzuten den bakoitzean. Egin dugun esfortzua herri honetan euskara bizi berritzeko, salbatzeko, eta une honetan ikusentzunezkoetan, bideoetan, YouTubeen eta eduki guzti horietan, konsumoak, zuek guztionak, zuen adineko Gipuzkoako nerabe eta gaztetxoena, 70% dira gazteleraz, 20% euskeraz eta 10% inglesez. Eta ni ofenditu egiten ez datu horrekin. Horrek esan nahi duena da, konsumoak gehienak erderaz direla. Eta erderaz, gazteleraz. Osea, gutxinez bagina, gazte batzuk irekiak mundura eta konsumitzen ditugunak edukiak ingelesez, adibidez, baina 10% bakarrik inglesez, 20% bakarrik erderaz. Hori transformatzeko guretzako erremedio importantenetakoa da euskeraz eduki onak edukitzea. Eduki honik ez baldin badago, konsumorik ez da garatuko. Hori izango da beste zentru bat. Eta beste atal bat, importantea baita ere da gastronomiaren ingurukoa, ez naiz gehiegi sartuko, baina dakizuen bezala hemen gastronomiaren ingurun ezagutza eta almen handia daukagu, jatetxe osona dauzkagu, sukaldari osona dauzkagu, eta nahi dugu hemendik 20 eta 30 urtera ere horrela jarraitzea. Azken aipamen bat,
etorkizuna eraikitzen inguruan. Orain, une honetan, daukagu diskurso bat politikoki oso egokia dana berdintasunaren inguruan, gizon eta emakumearen inguruan. Dauzkagu polemika batzuk, la manadaren inguruko polemika hori, ez? Eta jendea dago sutan, eta batipat emakumeak zaudete sutan, neskak, ez? Justizia osoarekin. Gertatzen dana da, kalean protesta egitea oso importantea dela, sensibilizazioa aurreratzea oso importantea dela, baina behar dugula estrategia bat efektiboa izango dana berdintasun hori errealitate bihurtzeko. Une honetan ez dago berdintasunik. Alegia, enpresa batea jota balen bazera, zuzendaritzan dauden persona gehienak, enpresa industrialetan Gipuzkoan gizonezkoa dira. Eta hori nola aldatzen da? Zer egiten dugu adibidez, hemen nik gizonezkoa, hau ez da kasualidade ni hemen gizonezkoa egotea, diputatu nagusi bezala. Zergatik, zuzendaritza eta postu gorenetan oraindik ere gizonezkoa garelako kasi esklusiban. Nola aldatzen da guzti hori? Etorkizunari ikizek jarriko ditu martxan esperientzi pilotoak. Eta adibidez, jarriko ditu martxan 30 enpresa industrialetan esperientzi pilotoak berdintasun hori bermatzeko. Kontziliazioa, gizon eta emakumeen arteko oreka hori etxeetan, lanean, umeak zaintzeko unean, personal nagusiak zaintzeko unean, hori orekatzeko. Zegune honetan, zaintzaileak emakumeak dira. Eta gizonezkoak ez ditu hartzen ardura horiek. Orduan, hori aldatzeko guk egin nahi duguna da, enpresa bakoitzean, kultura hori aldatzeko, ekintza konkretua martxan jartzea. Eta ikastea, adibidez, Europako, iparraldeko, gizarte aurreratuenetan, ze hor badago benetazko konziliazio bat. Hor badago benetan ardurakidetasun bat, ez? Etxeetan, etxeko lanetan adibidez, gizonezkoak eta emakumeak modu naturalean partekatzea dena. Une honetan, guk egiten dugu izugarrizko protesta kalean, baina etxea botatzen garenean daukagu egoera desigual bat, desberdin bat etxeetan. Hori zuen etxeetan, asko eta asko ikusiko duzu. Orduan, hori transformatzeko esperientzi pilotua martxan jartzen ari gira. Hori zan, pixkat, errepaso bat oso azkarra indet, pasabinez denborarekin, baina nahi nuen pixka bat zuek argitzea eta ikustea, gizartea transformatzeko esperientzia pilotoak gauza konkretuak egin behar direla. Alegia, norbera busti egin behar dela eta bere inguruko arloetan mekanika bat martxan jarri barra daukagula ikasteko, berritzeko eta ambiziosoak izateko. Eta hori da guk esaten duguna Gipuzkoako gizarteari. Gu dauzkagun arazoak elkarren hartan konponduko ditugu, bestela bere hortan geldituko dira konpondu gabe. Eta horregatik da horren importantea zuek ere, zuen burua kokatzea testu inguru hortan. Bere momentuan Kennedyk esaten zuen esaldi bat borobila, ez? Ez galdetu gizarteari zer emango dizun, baizik galdetu zure buruari zu gizarteari zer emango dizun. Eta nik uste hori oso importantea dela, ez zuk garbi edukitzea zure inguruko gizarte honi ze ekarpen egingo dizun hemendik aurrera. Hemen daude proposamen batzuk, bide batzuk, hori pixkat laburbiltzen saiatu naiz, eta besterik bai, aurrera saituko du. Eskerrik asko.